Egunon guztioi eta ongi etorriak aurkezpen honetara. Lehenik eta behin mila esker. Gaur gurekin egoteagatik Lourdes Iriondoren ipuiak eta azterlanak izeneko aurkezpen honetara. Nerekin mailan protagonistak gu bidelagun hutsak gera eta beraz mila esker eta esker honez hartzen dugu zuen ekimen hau. Joxean Goikoetxea, Aztarnako zuzendari bezala, oraingoan, beste fazeta batzuk ere baditu, eta Alex Gurrutxaga eta Lorea Jainaga ongi etorriak eta esker mina zuen lanagatik. Gaur Gipuzkoako kulturan eta Gipuzkoarron nortasunerako hain funtsezkoa izan den pasarte bat aurkeztera gatoz. Pasarte bat jasotzen dituen bi liburuxka aurkeztera gatoz. Eta pasarte hori, pasarte oso bat Lourdes Iriondoren historioaren bitartez azalduko dugu. Lourdes Iriondo ezinbesteko sortzaile bat izan zen, badakizuten bezala, abeslaria, idazlea, pedagogoa eta batez ere aitzindaria. Musika, hitza eta hezkuntza askatasun tresna bihurtzen jakin izan zuena eta gaur egun oso beharrezkoa dugu memoria hori eta gaitasun horiek errekuperatzea gizarte bezala garai, zailetan egin zuen sensibilidadez eta ausardiaz eta erakutsi zuen talentuak ez duela generorik. Eta kultura, erresistentzia, edertasun eta itxaropen modu bat izan daitekela. Gaur memoriari bere lekua ematen diogu, ate berri bat irekitzen dugu funtsesko lekua. Funtsesko papera bai da gaur egungo gizartearen sorkuntzan. Esango nuke Lourdes Iriondok sortzaile paperean gizarte aurrerako eta justuago bat sortzearen lanean ezinbestekoa izan zenaren aitortza dela lan hau eta argitalpen hau. Gaur aztarna, Alex eta Loreari esker, memoriari ate berri bat irekitzen diogu, ez baitago memoria galtzea baino arriskutsuagorik. Batez ere, gizarte aurrerakoi justu, feminista eta berdintzaile baten alde lanean jarraitu nahi badugu. Beraz, mila esker hiruroi eta Joxeani pasako idotitza. Mila esker, kultura diputatu anderea, egunon eta bai, zure hitzari tira eginez, memoria eta, zenbatetan aipatzen dugun, memoriari eustea eta memoria jasotzea. Gogoan dut oraintxe, esaldi bat Xabier Letek esan zuena, gure meritua zein izan duzen garai hartan, kulturgintza eta musika mundu hartan eta bazegoen garai hartan desagertzea zegoen zerbait, galtzea desagertzean zegoen hori eta oso ari mea zan kojunturalki badakigu zergatik eta gure meritua gehien bat hori izan duzan, ari tiratzea eta baina eustea. Eta nola batxe hoize da gure sensazioa gaur egun handikan ere ari ura dugula eskuartean eta hortan saiatzen garela. Aztarna argitaletxeak oraintxe 30 urte betetzen ditu eta hasieran hoize izan duzan gure eslogana. Segi gure aztarna. Baina badugu ere sensazioa gure aztarnaz segitzean guk ere aztarna horri tiratu diogula, hori izan dudala gure bokazioa, nola batxe urte hauetan, Xabier be aipatu dut, eta garai hartako beste elementu garrantzitsua tiratzea. Gaur Lourdesena tokatzen da. Aste honetan irakurri dut, nola batxe badala opari bat, Euskaldunentzat Lourdesen lan hau aurkeztu, argitaratu eta aurkezteko aukera hau opari bat dala Euskaldunentzat. Horrela hartu behar dugu. Gaurko eguna, ospakizuna, guretzat ospakizun eguna da. Denbora desenteko lana aurkeztera gatoz, eta ospakizuna da Lourdesen lanak euskal literatura eta euskal kulturgintzaren apal horretan ikustea bazegoela handikan, bazeudela hutsune batzuk, badaudela hutsune batzuk, eta hutsune horiek bete egin behar ditugula, betetzeko ardura dugula,
ardura garrantzitsua dugula eta hortan jarraitzen dugula. Orduan, apal horretan esaten dugu, baduela tokia Lurdesen lanak. Lurdesen inguruan lehen urtean gauza desente gauzatu dira, 20 urte zendu zelarik, hil zelarik 20 urte pasaziren, eta gauza asko direna, baina egia da, gure pentsaeran legatua bea dala garrantzitsua. Ekimen asko egin dira, rekonozimentuak eta oso garrantzitsuak, urrezko dominak eta gainontzekoak, baina legatuak gelditu behar du, nun batxe urrengo belaunaldiak nun batxetik hasi behar du. Figura hauetara hurbiltzen, eta gaurko kasua hoize izango da, Lorea Jainagaren kasua, Lurdesen figurara hurbildu eta ikustea gabezi bat bazegoela. Nondik hasi Lurdes ezagutu eta sakontzen eta ikertzen, bai? Haur eta gazte literatura, norbaitek esan dezake, eta duela 50 urte sortu eta idatzitako gauzak badute gaur egun tokia, hoize izan duzan gure galdera, pentsatzen dugu Lurdesen lanak historiaren galbaea pasatzen duela eta baduela tokitxo bat. Xabier eta Lurdesen etxean, ez zuten seme alabarik izateko aukerarik izan, baina ume asko izaten zan beti, bai? Seme alabarik ez, baina ilobak eta ikastolako jendea asko izaten zan. Ilobak asko eta ikastolako umeak haiekin gauzatu zituzten, bai ipui hauek, grabaketak asko, antzerkirako egiten zituzten proiektuak, eta ume asko izaten zan, eta haietako bat ni neu, duela 50 urte, ikastolan aukera izan nuen Lurdesen ikasle izateko, eta hemen dauden antzeslan batzuk ere kurso bukaeran egiteko. Xabierren esaldi bat gogoan daukat gerora esan zuena, bai, horrela esaten zuen, Lurdesek, ume asko etxian eta bakik nola izaten dana beti, zarapta, tabulla, tauniak eta ezin gobernatu, baino Lurdesen esaldia izan duzan. Xabier, ume hauen zorionaren baitan dago gure etorkizuna. Eta esaldi ora gordeta gelditu zen. Ume hauen zorionaren baitan dago gure etorkizuna. Umeen poza eta zoriona zein garrantzitsua den. Gu, garai hartan, zoriontsuak izan ginen. Mundu honetan, uniberso honetan geundelarik ikastolan eta euskeraz ipuinak eta antzeslanak egiteko zortea izan du genuen duela 50 urte. Eta, pentsatu nahi nuke, zorion hau eta pozo hau desideratzen dutela nik geroko ume eta belaunaldi berriei eta alde horretatik, lan honek horretarako baldin badu, zoriontsuak garela. Gaur behintzat horrela gara. Hitza Ales edo Loreari, Alesei pasa nahi diot, beha izan baita guztionen bultzatzaile, Aztarna argitaletxera hurbildu zenean, Josan, hauxe zeok eta guk egin behar dugu, badakik horrelakotan guk egitea izaten dela errezena, beste norbaitekin aritzea baino, beraz, Ales, hitza zurea da. Bai, diputatu Andrea, lagunok, egunon, eskerrik asko tortzeagatik. Pixka saiatuko gara azaltzen labur bada ere, liburu hauetan zer dagoen, zer aurkituko duen irakurleak, baina, hori Loreari utziko diot. Pixka lana nondik nora datorren eta nola sortu den azaltzen saiatuko naiz ni. Eta parte importante bat, kasu honetan da, eskerrak ematea, hori ere egin nahi genuke. Eta aurrena eskerrak Aldundiari, hainbat zentzutan gainera iruditzen zait edizioa batetik, edizioa bultzatzeagatik, noski, laguntzagatik. Baina aldi berean, bestalde batetik nahiko nuke aipatu Koldo Mitxelenak kulturunean dagoen Xabier Lete funtsa, eta badira Lurdes Iriondoren materialak ere. Eta uste dut horrelako momentu honak direla gogorazteko, holako artxiboek, holako bibliotekek, maila nazionalean ze ekarpen egiten duten, Koldo Mitxelena aipatzea gainera, koiunturalki,
kasu honetan lete bera aipatzea ere bada, sortu zen garaiagatik, eta han dago, ez, funtsa, eta halako funtsek ekarpena egiten dute, jendeak ikertzen du, eta gero, gauzak ateratzen dira, informazioa dago, testuak daude, importanteak dira, ez, herri mailan ematen dute, eta hori publikoa da, hor. Eta, eskertzekoa da, ez, ikertzaile bezala, horrek egiten, esparru interesgarri bada, eta etorkizunerako ere, ateak zabaltzen ditu. Eta halako lanetan, zeharka, ez, artxibo horiek lagundu egiten dute. Beraz, zentzu bi horietan eskerrak, ez. Aipatu nahi genuke baita noski Lourdes Iriondoren familia, aipatuko du Loreak berehala, baina adeitasunez utzi ziguten materiala kontsultatzen, eta jakina, pentsatuko duzen bezala, balako argitalpen bat egiteko ados jarri behar dugu denok, eta gogoa, eta espiritu berdina eduki behar dugu, ez? Eta hala asumatu dugu, eta asko lagundu du horrek noski. Pentsatu nahi genuke edizioa eskuan dutenean, pozik hartuko dutela, eta badakigu, esan digutelako, pozik hartu dutela. Familiarentzat ere nolabait, euren izeko edo lehengusuak, berriz arekin enkontru bat, ez? Hortik, unibertso horretatik berriz Lourdesekin elkartzeko modu bada, ez? Gainera, material horri esker, hemen bada inedito bat, eta aipatuko Loreako beto, ez? Baina familiari esker, zehaztu ahal izan dugu, argitaratu gabe zegoen testu bat, eta nolabait testua finkatu, eta hemen bilduta dago, ez? Orduan, pentsatu nahi dugu hori, guk obra bizi berritzeko egiten duen ahalegin horrekin ere, pozik egongo direla, pentsatu nahi dugu. Eta azkenik baita eskerrak Elkar argitaletxeari ere, ze argitalpena aztarnak egiten du noski, baina Elkarrek eskura jarri dizkigu, eta irakurleak ikusi ahal izango du, Lourdes Iriondo, dakizuen bezala, hainbat lan grabatu egin zituen. Eta liburu hauek QR-arekin datoz Lourdes Iriondok grabatu zituen pieza haiek entzun nahi dituenarentzat. Orduan hemen, bai ipuiak diskoa izan zeneko bi ipuin haietara, bai hortzadarra izeneko diskora, ze testuak hemen jasota dauzkagu, QR-ak dauzka irakurleak dagokion tokian, nahi baldin badu jatorrizko ura entzun. Osagarri bat da, ez? Eskerrak beraz. Eskerrak mate luzea zen, baina, pixkat ikusten da baita ordea alako zerbait ateratzeko, ikuspegi ez, talde ikuspegi hori beharrezkoa delaz. Eta esan dezadan, azkar badere zerbait, ez, edizioaren pixka sorrerari buruz, zer dagoen esan aurretik. Lorea eta biok Lourdes Iriondoren obrarekin lehendik gentozen, lehendik ari ginen azterketan, 22 edo izango zen, hor nonbait, hasi ginen bueltaka, eta 2023an, Zornotzako udalak antolatzen duen Santion Haindia bekara aurkeztu genuen ikerketa proposamen bat. Ikerketa ark bi pare bat urte, eta lehendik zetorren ez, iraun zuen, eta 2025an atera zen horren emaitza, ikerketa horren emaitza, liburu bat Lourdes Iriondoren literatura eta kantagintza aztertuz. Ikerketa horren esan dezagun lehen emaitza hori izan zen, liburu hori, Lourdes Iriondo bideurratzaile, izenarekin argitaratu dago iaz, Lourdes Iriondo bideurratzaile. Kontua da, horretan ari ginela, berehala konturatzen hasi ginela, ze nolako arazoak zeuden Lourdes Iriondoren obrak osatzen duen korpus horretan. Arazo mordoska bat geneukan testuak lortzeko, kantuak zehazteko, diskoak lortzeko, digitalizazioa dela eta, kantagintzarekin behar bada ez hainbeste. Baina liburuekin arazoak handiak ziren. Deskatalogatuta, xaututa, zaharkituta, gaizki jasota, ari gara hitz egiten, 70ko nagusiki, ia osorik, bere literatura 70ko hamarkadakoa da. Garai hartako testuak dira, eta berak ez zituen berrargitaratu, eta gerora beste inork ez ditu berrargitaratu. Horrek ondorio handiak ditu, testuak lortzeko eta bar, baina ez hori bakarrik. Ondorioz, ikerketetan akatsak daude, datetan, izenetan, eraskotako akatsak daude, eta pentsatuko duzuen bezala, horrek ondorio zuzena dauka transmisioan ere. Zeren Lourdes Iriondoren obra eskuratzea, ezin diogu eskatu 21. mendeko euskaldunari, irakasle bati, aita ama bati, zeinak Iriondoren obran behar bada interesa badaukan,
utziazu horrela esaten, arkeologia egiteko biblioteketan. Ez da posible. Baina nolabait egoera hori zen, korpusaren egoera hori zen. Eta horregatik, gutxi, ikusi ditugun gauzak horrela nolabait bir sortu direnak, izan ziren 2006an, egin zuten bere musikaren antologia bat, Lete oraindik bizi zelan, bere laguntzarekin, musika antologia bat, baina gutxi gehiago. Horrek beraz, transmisioan eta sekulako etena suposatzen zuen. Eta horregatik hain zuzen, ikerketan ari ginela, Josean esan duen bezala, berehala, sortu zitzaigun amua, hau, ez da posible. Ez da posible Lourdes Iriondoren tailako artista batek, aitzindari batek, eukitzea obra egoera honetan, gaur egun. Pentsatuko duzuen bezala, behin jak galdera edo kezka daukazunean, kondenatu duzu zure burua galdera erantzutera. Eta nolabait guretzat erantzun bat da, ez? Ikusi beharra, eta esan, ez da posible hau, ez da posible, gaurko euskaldunak, eta noskiku bat gatoz. Guk pentsatzen dugu gaurko euskaldunarentzat opari bat dela, 70etan argitaratu ziren lan haiek, gaur eskura edukitzea, ahalegin handirik egin gabe, eta liburutegi bili gabe, edo osabai zeben, apalategietan bila aritu gabe, edizio txukunta eskuragarri batean edukitzea. Antzegoen Lourdes Iriondoren obra zain norbaitek egin zezan, ez? Bilduta eskura jarri zezan. Guretzat seguru asko, seguru asko bide baten amaiera edo da, egon delako ikerketa, eta testuen bilaketa, eta zuzenketa, eta bar, baina gustatuko litzaiguke pentsatzea beste jende askorentzat, eta hurrengo belaunaldientzat, eta irakasleentzat, eta gurasoentzat, eta itonamonentzat, eta aurrentzat, ez dela amaiera, baizik, behar bada hasiera, ari hori, belaunaldiak iraganetik hartu zuen ari fin hori behar bada loditu dela, eta ez dela etengo, eta iraungo duela. Guretzat igual pausa bat da, baina espero dugu liburuek ez jartzea pausa bat, baizik, ematea abia puntua, ikerketa berriei, eskoletan egiten diren gauza berriei, eta gainerakoai. Hoiz esan behar nuenik. Eta hain pixka liburua zehatzago Loreak azalduko du. Eskerrik asko. Bueno, egun on denei. Alesek esan duen bezala, Iriondoren obra hor zegoen, gure zain. Eta gustatzen zaigu pentsatzea edizionek bere obra literarioa bizi berritzen duela, gaurko irakurleen eskuetan jarriz. Gure asmoa behintzat hori izan da, eta hori da edizionen xedea. Labur esateko, liburu hauek egiterakoan 3 erronka jarri dizkiogu gure buruari. Lehena, Lourdes Iriondok argitaratu zituen testu guztiak bildu behar genituen, guztiak izan daitezkenak, behintzat, zere beti azaldu daiteke zerbait. Eta hala egin dugu, are gehiago bereziki oso pozik gaude osatutako korpusarekin, izan ere lan batzuk nahiko ezagunak direnak jaso ditugu, Buruntzazpian, Asto baten malura, Egoizaren ipuinak, baina irakurleak hemen aurkituko du, halaber, argitaratu arren oso ez ezaguna den Txorien baratzea. Haurrentzako antzerki bat da, eta sari bat ere irabazi zuen, baina apenas ikusi dugu honen aipamenik. Horrez gain, antzeslan ineditu bat ere sartu ahal izan dugu, Aleseke esan duen moduan, 1976koa, Fabrika berria du izena. Eta 1979an estreinatu zuten jende aurrean. 1977an. Bagenekien existitzen zela, baina testua falta genuen. Koldo Mitxelenan eskuizkribua dago, eta familiaren bidez azken makiniskribua jaso dugu. Hala, biei esker edizio honetan antzeslan hori aurkituko du irakurleak, eta esan daiteke interes handiko antzeslana dela. Bigarren erronka, gaurko edizio bat izan behar zuen hizkuntzari dagokionez. Hau ez da edizio filologiko bat, baizik eta edozein pertsonarentzako edizio bat. Orduan, jatorrizkoaren espiritua mantendu nahi genuen, baina gaurko begientzako beharrezko gutxieneko bat aldatuz. Pentsazazue, Iriondoren lanak 70. hamarkadakoak direla, nagusiki, eta lan zaila izan da inkoherentzia ugari dagoelako, garaiko edizioen ohiko mugak, eta bar. Horretan, hizkuntzaren alorrean funtsezkoa izan da Jose Luis Aranguren, Txiliku,
Ofizia handia du eta uste dugu berari esker liburu hauetan irakurleak obra koherente bat ikusiko duela hizkuntza mailan ere. Eta hirugarren erronka, fizikoki ere gaurko edizio bat behar zuen izan, eta oso eskertuta gaude Joseanen prestutasunarekin, eta ausardiarekin, eskuak nahiko libre, utzi dizkigu erabakiak hartzeko, eta alaxe aritu gara. Eta horrez gain, azaletik ikusiko duzuen bezala, gaurko parametroetan dagoen liburu bat izateaz gain, liburu fizikoki atsegina ederra da, eta horretan zer esan handia du Maite Gurrutxagaren lanak. Esan beharrik ez dago ze tailatako ilustratzailea den. Kasu honetan ez zeukan erraza berak ere nola jaso Iriondoren arima eta gaurkotu, traizionatu gabe. Jatorrezko irudiak gogoan hartuta, irudi berriak sortu ditu. Sotil, jatorrizkoen aire batekin, baina guztiz eraberri batean. Eta aipa dezagun azkenik Juan Cruz Igerabidek egin duela hitzaurrea. Hitz eder bezain zehatzez, labur eta goxo jaso du Iriondoren ekarpena. Eta horiek izan dira gure erronkak, eta uste dugu emaitza on bat eskaintzen diegula euskaldunei. Eta orain jendearen eskura daude Iriondoren literatur lanak, irakurri, disfrutatu eta baloratzeko. Transmisioaz dain eten, ikertzen jarraitu dezagun, espero duguan eta hemen bere obraz hizketan jarraitzea eta horrela bere figura aldarrikatzea. Eskerrik asko. Oso ondo, galderarik? Berdintzat. Orain, bai, ez galdetu nahi nuen, aztertu dituzue testuak, eta ondoriorik edo ezaugarririk edo badagoen zeintzuk diren ezaugarri horiek Lurdesen literaturan. Mila esker. Ahaztuko zaizkit noski gauzak, ez da labur zaila izango da, baina bestela osatuko duzu. Aurrenanik zer baino lehen aipatuko nuke, Loreak aipatu, 70ko hamarkadan gaude. Orduan, Lourdes Iriondoren obran ikusten den gauza oso interesgarrietako bat da, garai hartan Euskal Herrian gertatzen ari den hori nola edo hala agertu egiten da. Garaiko tentsioak agertzen dira. Orduan, pentsatu behar dugu, 70 eta 70ko hamarkadan Euskal Herrian bizitzen dira industrializazio mugimenduak, migrazioak, urbanizatze prozesu bat, hirietara joatea, sekularizazio prozesu bat. Hori guztia bere obran, naturaren kiko harremana, hori ere aldatzen da, urbanizatu ala. Hori guztia bere obran agertzen da, modu batera edo bestera. Gai horiek guztiak hor daude, tentsioiek agertzen dira. Esate baterako, Loreak aipatzen zuen fabrika berrian, hori da gaia, fabrika berri bat egingo dute herrian, eta horrek berehala tentsioak sortzen ditu. Nik uste adin baduten irakurleei, gertatuko zaiela, kasik euren burua ikustea, fabrika berria egingo dute, alkatea pozik dago, dirudienez enpresarien laguna da alkatea, konbentuko monjeek ez dakize daukaten, baina tartean bada gazte komunista bat ez dakize pentsatzen duena, 70ko hamarkadan gaude. Alde batetik hori oso ongi ikusten da. Pedagogiaren ikuspegitik ere Lourdes Iriondoren obrak interesa handia dauka, bere garaiko moduak eta bere garaiko modu berritzaileak dituelako. Esate baterako antzeslanetan, Joseanek aipatzen zuen aurrak antzeuden eta aurrekin egiten zuen lan, eta ingurukoak ere lanean jartzen zituen, Antxon Valverde bat adibidez, azkar esango zion benga jarri pianoan eta zu pianoa jotzera, eta aurrak margotzen eta berak kantuan, eta oso ikuspegi berritzailea zuen alde horretatik ere. Nik esan nuke gaurkotasunik galdu ez duena. Hori behintzat aipatuko nuke. Bai, gainera biok hizkuntzan gabiltza eta hizkuntza kurrikulumak hori hartzen du barne orain batez ere. Gaur egun oraindik ez. Bai, aurrentzako eta aurrekin lan egitearen hori, eta Lourdesek bazuen hori. Aipatu daiteke zaharra eta gaztearen arteko talka, gai asko landu ditugu egia zen, orduan laburtzea zaila da, baina zubilana egin zuen batez ere Lourdesek. Ezer gutxi
zegoen garai hortan. Eta literarioki ere, zubilan hortaz ari garela, literarioki ere, halako zubian dago, alde batetik pentsa dezagun, 20. mendera arte, aurta gazte literaturan, eduki dugu literatura nolabait tradizional bat, oso naturari lotua, oso parametro azkar eta gaizki izateko parametro tradizional batzuk betetzen zituena. Eta gero 80ko hamarkadan aurkituko dugun literatura, Maria Sunlandarekin, Angel Ortxondirekin eta Bernardo Atxagarekin, berehala parametro modernoetako literatura da. Lourdes Iriondoren obrak estetikoki ere zubilana egiten du. Alde batetik elementu tradizionala ditu, gogorazten digutenak, Marian Minaberriren lana, adibidez. Baina aldi berean, Fabrika Berria bezalako lan batek nabarmen aurreratzen du 80ko hamarkadan etorriko den literatura. Orduan, hor ere zubilan egiten du, eta horregatik lotxari gabe esan dezakegu aitzindari bat dela. Maria Sunlandari berari galdetzen bazaio, bere aurretik literaturan zein zegoen, berak onartzen du Lourdes Iriondo zegoela. Nolabait, iraganetik zeto horren, literatura horren, eta gaur egun hain gertukoa zaigun literatura modernoenaren artean, Lourdes Iriondoren obra funtsezkoa da, estetikoki, zubilan horretan.